Gaurtik eta irailaren 9 arte Kursal Jauregian partikulen azeleragailuen inguruko nazioarteko solasaldia burutuko da. Ekitaldi zientifiko honek 1200 aditu inguru bildu ditu Gipuzkoako hiriburuan. Solasaldiak ez ezik, kongresu honetan bi jardunaldi bereziak ere izango dira. Alde batetik, zientzia espainiarra eta bere garapenarekin lotura duena eta beste aldetik zientzia arloan emakumeek izan duten paperarekin lotura duena.